Bravo hausiaren sententzia ezagutu ostean, kudeak eta publiko zuzen eta gardenaren ikuspegitik, Euskal Herria Bildutik argi daukagu ardura politikoen zehaztapenean sakondu egin behar dugula. Horregatik, behin botere judizialak bere lana egin ostean, gure lehentasuna da bide horretan urratzak emateko bideari ekitea. Izan ere ez baita oso normala, hogei urte luzez, giza horretako jokabide deliktiboak e, aurrera eramatea impunitate osoz, inork ezer jakin gabe. Gipuzkoako hausitegiak, irungo gasunaren hausian, ba, emandako sententziak, egiaztatzen du foru hogasunaren kudeaketaren, ba, izandako kudeaketan izandako jarrera iluna eta ustela. Horregatik, delitu horren ondorioz izan daitezken erantzunkizun politikoak argitzeko ezigitzen diogu EAJ-ari. EAJ-ak kudeatzen zuen ogasun saia, Jose Maria Bravo irungo ogasunaren arduradunak gipuzkoar guztioi lapurtu eta estafa egin ziren, inolako kontrolik gabeen. Batzar nagusiek 2007an onartu eta 2008an zehar gauzatu zuten Ba Bravo Ausiaren inguruko ikerketa batzordea. Bertan agerian ba, geratu zen foru hogasunaren, bakontu hartzaileta hartzailetza zerbitzuaren aulesia eta barne kontrolerako mekanismoak aulduta zeldela. Kasualitatea Euskal Herria bildutik esetz uste dugu. Ez zela kasualitatea izan. Ba, e, ikerketa batzorde horretan ere, ba, erantzun kizun politikoak ere zehaztu ziren. Egindako lana, ba, baloratzen dugu, dugun arren, ba, uste dugu ezela behar beste sakondu, eta EJari dagokiola alderdi barruan ba, erantzun kizun politikoak argitzea. Gipuzkoako hogasunean, inoiz izan den, iruzur eta gertaera larrienaren ba, aurrean gaude. Inork, ezin dugu hori zalantzan jarri. Gertaeren larritasunaren eta delitua egiaztatzen duen sententzia tinkoaren aurrean, Euskal Herria bildutik EJari esigitzen diogu erantzun kizun politikoak argitzeko. Sententzia haintzat hartzen duela dion prentza oar xume batekin ez dira erantzukizunak arkitzen eta haintzat hartzen. Egibar, Olano eta Goia jaunek azalpenak emateko zoa indago gipuzkoako gizartea. Ezin dute ostrukarena egin. Azken batean, EAJaren kudak eta politikolako eredua da bravo sententziarekin zigortu dena. Gipuzkoan, praktikan jarri zuten kudeak eta eredu horren ondorioz, ba, milio euroko zuloa utzi zuten bidegin, Balentziaga museoa abian jartzeko prozesuan dirua bidegabeki erabili zen, Txarabian, ausian, e, txarabiko hausian egiztatu zen, ba, diputazioarenak ziren, erekinak, ba, enpresa ...privatuen egoitza bihurtzen zituztela. Praba ausian, euro bat eta 6 milioiko euroko iruzurra egin zai egipuzkoarrei. Eta kutsabank privatizatzeko alegin berezien ondorioz, izara soziala duen aurrezki kutsa babestoiko banku bat bihurtuko dute. Hau da urkullu jaunak saltzen digun eaj kudeak eta eredua. Euskal Herria Bildutik zentzuratu eta gaitzetzi egiten dugu. Euskal Herria Bildurentzat lehentasunezkoa delako herritarren ongizatea eta sistema publikoa indartzua edukial izateko, ba, ezinbestekoa da kudeak eta garden, sorrotza eta herritarren begietara ba, irekia egitea. Hala ere, ba, politika egiteko eredu horri, sententzia etorri, etorri zaio epaitegietatik beren ereduak porrot egin du eta beraien proposamenak ba, bizi dugun egoera larrira ekarri gaituzten berberak dira. Gipuzkoako jendarteak ez esan zion politika egiteko eredu horri. Instituzioetatik aldaketa bideratzen ari da. Herritarren zerbitzura dagoen kudaketa garden eta parte hartzailearen bitartez. Horregatik, ustearengatik, erakunde publikoak herritarren zerbitzura tresna eraginkor garden eta indartzuak bilakatzeko konpromiso hartzen du Euskal Herria Bilduk. Iraganeko impunitate espazioekin bukatzeko, iruzur eta korrupzioarekin, korrupzioaren aurkako neurriak indartu eta garatzeko konpromisoa hartzen dugu. Eta edozen jokabide irregularren santzurik izanez gero, ardura politiko zein penalak zehazteko bideak irekitzeko prestutasuna agertzen dugu. Arduren zehaztapena asken muturreraino eramanez.